Kaixo, gu, Igo, Sara, Ibai, eta Gapuri, eta Baionari buruz etxeingo ditue. Lapurdiren populazioa biztanleria du. Lapurdiren mendirik garrantzitsuenak Artzamendi eta Larrun dira, eta biak 1000 metro baino txikiagoak dira. Ibai garrantzitsuenak hauek dira: Errobi, Baion, Bidasoa eta Aturri jaio eta Baionan hiltzen da, eta 355 kilometro ditu. Bidasoa Erratzun jaiotzen da, eta Kantauri itsasoan hiltzen da, eta bere luzera hirurogeita bederatzi kilometro ditu. Errobi Donibane Garazin jaiotzen da, eta Baionan hiltzen da, eta 78 kilometro ditu. Urteko batazbesteko klima 13,7 gradu zentigradukoa da. Temperaturarek altuena 39,8 gradu zentigradukoa da, eta baxuena -12,7 gradu zentigradukoa da. Baionako festak uztailaren amaieran eta abuztuaren hasieran ospatzen dira ostegunetan zehar. 1932. urtean sortu ziren Irunako San Ferminen ereduari jarraiki. Urtean zehar milioika bisitari izaten ditu, eta Frantziako jairik ospetsuenetariko bat izaten da. Baionatik Donostira kotxez joaten bagina, herri hauek zeharkatuko genituzke: Anglet, Donibane Loutzun, Urrugne, Irun eta Errenteria. Eta honekin bukatzen dugu aurkezpena.